Kaixo, bideo honetan ikusiko duguna da interes bakunak zelan funtzionatzen duen, bale? Interes bakunak ikusiko zenuten teorian, baina ze desberdintasun du interes konposatuarekin? Interes bakunak bakarrik generatzen ditule interesak hasierako kapitalaren gain, bai? Orduan, lehendabiziko epean, bigarren epea, hirugarren epea edo urtea edo dena delakoa, interesak berdinak izango dira ze hasierako kapitala ez da mugitzen, bai? Orduan, erabiltzen den formula da hau, bai? Da, azken kapitala, CN hori da, azken kapitala edo lortuko duen kapitala izango da hasierako kapitala, hau da, inbertitzen dugun dirua, bider eta parentesi artean bat gehi, I interes tasa, bider N denbora, bale? Kasu honetan, eta matematika finantzario guztietan, interesa eta denbora beti joan behar dira unitate berdinetan. Hau da, interes tasa izaten baldin bada urtekoa, N izango dira urteak. Interes tasa izaten baldin bada hilabetekoa, N izango da hilabeteak, bale? Edo 6 hilabeteko interes tasa izaten baldin bada, N izango dira 6 hilabeteak, bai? Bale. Kasu honetan, erreza da interes bakunarekin ekibalentziak lortzea, interes konposatuarekin beste formula bat erabiltzen da, bale? Hori ikusiko dugu beste bideo batean. Bale, hemen ditugu adibide batzuk eta nik uste dut horrekin hobeto ikusten dela guzti hau. Bale, adibidez, hemen esaten digu 2.000 euro inbertitzen ditugu 3 urtetara, bale? Eta urteko interes tasa 1,2koa izanik. Kalkulatu lortuko ditugun interesak, bale? Kasu honetan, interesak galdetzen digu zein den, bale? Formula honetatik, hau da formula orokorra, atera dezakegu bai formula hau, bale? Orduan, ez daukazu zertan guztiak buruz ikasi behar, bai? Bale, interesak zelan kalkulatuko ditugu? Izango da, interesa izango da, hasierako kapitala C0 hori, 2.000 euro, bider 0,12 dela 1,12, hau betiz, interesak beti 100kotan adirazi behar dira, bale? 1,12 da 0,12, 1,1 izango litzateke 0,0 bat, bale? Eta kasu honetan, interes tasa urtekoa da eta 3 urte dira, bale? Orduan, interesa N, denbora unitate berdinan daude, 720 da, bale? Kasu honetan zer egin dugu, emaitza berbera da, baina hemen kalkulatzen duguna da 6 hilabeteko tasarekin. Hau da, 1,2koa izaten baldin bada urtekoa, 6 hilabetetakora pasatzeko egin behar duguna da zati 2. Zergatik zati 2? Urte batek 2 6 hilabete ditulako, bale? Orduan 0,06 izango litzateke 6 hilabeteko tasa, eta 3 urtetan zenbat 6 hilabete daude? 6, bale? Orduan, bider 6. Ikusten duzue, emaitza berdina dela. Eta azken honetan, kalkulua da hilekoa, bale? 3 urtetan 36 hile daude, eta interes tasa hilekoa izango da hau zati 12, bale? Berdina. Demagun hasierako kapitala dela ez ezaguna, bale? Badakigula interes guztiak zenbatekoa diren. Bale, orduan, zelan izango litzateke? Izango litzatekena izango zen. Interesa 720 izango da berdin, hasierako kapitala bider. Interes tasa bider denbora, bale? Hemendik, despajatzen dugu C0 hau, guzti hau pasatuko litzateke bestaldera zatitzen, eta horrela lortzen duguna da, hasierako kapitala 2.000 euro direla jakitea, bai? Demagun denbora dela ez ezaguna, berdina, bale? Beste datu guztiak edukita azkenean datuak jartzea besterik ez da ekuazioan, bale? 720 dira interesak, 2.000 hasierako kapitala,
0,12 da ehuneko 12ko urteko tasa, ba N zenbat izango da, ba 3 urte. Kasu honetan jarriko bagenu 0,06 6 hilabetekotan, ba Nek ematen digun emaitza ere 6 hilabeteko izango litzateke, bale? Eta azkenengo adibidea, demagun interes tasa dela ez ezaguna, ba, berdina. 620 interes totalak izango dira berdin, azeroko kapitala, bider interesa, bider N denbora. Kasu honetan 3, bale? Eta hortik ateratzen dugu 0,12, 0,12ko interes tasa, bale? Eta, bueno, hemen ikusten duguna da beste berdina da. Azkenean CN, azken kapitala zein izango litzateke kasu honetan, ba, 2000, hau parentesi artean geratuko zen, bale, hemen ez dira agertzen parentesia, baina hau parentesiak izango liratezke, eta horrekin ematen digun azkenengo kapitala izango da 2720. Hau azkenean da lehengoko ariketaren berdina, bale? Interesak gu badakigu azkenen kapitala izango dela hasierako kapitalak interesak. Ba bueno, hemen hori egin dugu, bale? Hasierako kapitala gehi interesak guzti honek ematen zigulako 720, bai? Bueno, guzti hori ez, 0,12 bider 3, bider 2000 hori da, bale? Eta azkenean da berdina, baina formula luzearea aplikatuta. Hau da, formula hau. Eta nik uste dut formula hau ikasita hobeto funtzionatuko dut zuela. Bale? Bale, ba, gero arte.